Hurrengo proiektuetan ere lantzen ari gira escape game bat, teknologia berriekin eta realitate virtualarekin. Beraz, espero dugu hori horrek aurten argia ikusiko duela. Beraz, Irati naiz, Hendaiarra naiz. Itzulpengintza ikasketak egin nituen, lizeoaren ondotik. Gero itzulpengintza ikasietan lan egin dut herriko etxe batean, Euskara zerbitzuan. Zerbitzua eta gero salto egin ginuen duela urte bat plazara sortzeko. Egin nituen, hola pixkat lankideen artean edo elkarrekin lan egiten genuen jende batzuen artean gogoeta batzuk, euskalgintzan ari ginen. Hori partekatzen ginoen kafe baten inguruan, hastapenean pixkatze ideia erobatzen eta erreten ginoen, zergatik ez egun batean kooperatiba bat sortu edo, eta azkenean duela urte bat askatu gira gure lanetatik eta hasi gira buru belarri proiektu hori eraikitzen, asko garatu dugu ere. Plazara proiektuaren helburua nagusiki da euskaldunentzat erabiltzeko aukera gehiago izaitea, orokorrean presentzia gehiago izaitea karriketan, plazetan, zorragatik ere deitu dugu plazara. Alde batetik garatu nahi ditugu proiektuak eta gero bestaldetik proposatzen ditugun zerbitzu batzuk. Txikimendu kanpaina bat abiatu dugu eta 200 bazkide ditugu. Beraz ez gira bat ere bakarrik plazara, ez gira gu bakarrik gaur ikusten gaituzen hauek. Egunon, Irati naiz eta gaur hau da plazararen bulegoa. Plazarakoak ez dugu bulego finkorik, nomadak gira. Beraz egunero aldatzen dugu, Euskal Herrian zehar, bulego orz bulego, kafetegiz kafetegi. Beraz gaur arrosan gira, Elgenia ostatuan. Aski berria da eta goxoa da zinez kafe bat hartzeko edo trago bat hartzeko edo lan egiteko ere guk erabiltzen dugu. Euskararekiko harremana betidanik izan dut, nire ama hizkuntza da, euskaraz ikasi dut, baina hizkuntza bat ere ezin da deslotu duen inguruan duen kulturatik, jendea, pertsona bakoitzak badu bere lotura hizkuntzarekin. Badakiguna da pertsona initzek batzutan lotsa dutela euskaraz aritzea, ez dutela haien mailan aski sinisten, edo badira hainbat eta hainbat kasu eta historiak egin du ere konplexua initz badirela gure artean. Guk nahi ginuke, konplexu horiek guztiak askatzea eta jendeak euskara gehiago erabiltzea, erreskiago. Badalde batetik hori eta gero bada ere euskaldunek ditugun zailtasunak egunerokoan euskaraz bizitzeko, zenta parean dugun pertsonak ez daki, zenta ez da garatua izan, eta beraz bi arlo horiek ikusten ditut. Nahi dugu ere, gure proiektuetan gehiago lotu ere munduan zehar bizi berritzen ari diren beste hizkuntzekin, beste populuekin, trukaketa batzuk sortu eta hortik ere proiektu batzuk garatu. Errezibitu genituen adibidez Amazik batzuk Euskal Herrian eta haiekin bisitatu genituen Euskal Herrian diren proiektuak eta orain harremanak lotzen ari dira ere, ara joaiteko zendako ez, eta hori ere ikusten dugu mundu mailan hori garatzea. Garrantzitsua da beste hizkuntzen errealitatearekin ere ezagutzea eta elkarrekin lan egitea. Zego hartzen gara askotan problematika berdinak bizi ditugula. Adibidez, orain atera da Bizkar Soro filma eta horra ikusten da ez euskararen historia, ze zapalkuntza jasaiten duen eta bar. Eta hori besteekin partekatzean ohartzen zira, errealitate hori bizi izan dela ere munduko toki askotan eta baitugula gauza initz elkarrekin egiteko. Hurrengo proiektuetan ere lantzen ari gira escape game bat, teknologia berriekin eta realitate virtualarekin. Beraz, espero dugu hori horrek aurten argia ikusiko duela eta deskurrituko dutela adibidez lizeotarrek edo herriko plazetan ere imaginatzen dugu joko hori ekartzea euskararen inguruan, hizkuntzen inguruan. Eta gure berri izaiteko, baitugu sare sozialak, plazara, eta badugu webgune bat ere plazara.eus eta hor aktualitateak eta aski eguneratuak ditugu. Euskara erabiltzen ez dutenei adibidez ez baitira legitimo sentitzen edo euskara ikasi duten pertsona guzti horiek pentsatzen dutena haien euskara bestena baino okerragoa dela. Ez da hala, zuk euskara ikastea da aukera bat emaiten diozu euskaldunari euskaraz aritzeko eta hori da eskaz duguna egunerokoan, ez? Eman aukera elkarri euskaraz aritzeko.